zaila zen penari, ordu bat bi edo hiru ezan, datu zehatzari espiritua jaitzi, mistika funzional, buru hiltze ularte zina. Antieroia, errekakloak aur gainezten, asfaltuan zirena txurrunduna, izugarrizko latua, hondamenditik batua, kristalumea goibeltze izoztua, bihar bakarrik libre burruka, kapitalismo gizabaldintzaren aurka, gizabaldintza kapitalismoaren aurka. Bihar bakarrik libre burruka, kapitalismo gizabaldintzaren aurka, gizabaldintza kapitalismoaren aurka.